Arratsaldeon eta ongi etorri danoi Endesa Liga da, Endesa Ligan gaur 5. jardunaldia Bilbao Basket eta Baloncesto Sevilla elkarren kontra. Bilbao Basketek 4 partidutatik 3 irabazi egin ditu eta bat galdu, joan den igandekoa hain zuzen ere, galdu Baskoniaren kontra galdu zuen, eta Sevillak berriz orain arte ez du partidu bat bera ere irabaz huts. Beraz, eta 4 garaipen horixe da Sevillak orain arte egin duena. Josan Alalur, Arratsaldeon. Arratsaldeon hasieran gure entekusatu dute. Favorito moduan. Bilbao Basket etxean miribilan eta gainera partidurik irabazi ez duenaren kontra, ez da? Hala ematen du, ez? Ikusita gaineaz zenbateko aldea dagoen, ez? Momentu hontan sailkapenean pentsatzen dut gaur Bilbao Basketek aukera izango duela, ez? Beste garaipen bat lortzeko, baina partida guztia jokatu egin dira. Baina noski, dena den denboraldi hasiera Bilbao Basketek batez ere udan pasatakoak pasa eta gero gogorra izan du uda, baina denboraldi hasiera ona 3 huts, orain 3 eta bat taldea guztiz eraberrituta eta miribilan beti bezala giro aparta. Esan nahi dute, miribilara jendea badator eta taldeari babesa ematen dio. Bai, noski baiet, eta ikusita gaineaz nola hasi duen, ez? Denboraldia Bilbao Basketek kontuan izanik zuk esan duzun moduan, nolako udara pasa duen, ez? Nik ustegabean harrapatu digula, ez? Guztioi eta zaleak ere gaur erantzuna bikaina eman diote partidari. Mumru, ikusi duzue, Mumru jokatzeko moduan da, gogoan izango duzue nola joan den igandean azken ordu arteko zalantza izan zen, lehenengo ez zuela jokatuko ere esan zuten, baina gero bai, jokatu zuen, Baskoniaren kontra, ez behar bada sasoirik onenean, baina gaur berriz ere jokatzeko moduan da, Ruggie ere ikusi dugu, eta beraz, Sito Alonso jokalari guztiak ditu bere esanetara, eta Juan de la Vega, Arratsaldeon zuri ere, Sevillak berriz taldea eraberritu egin du Galilea etorri denetik. Guztiz eraberritua datorre Sevillako taldea, zuek aipatu duzue, ez zuela garaipenik lortu orain arte bere ACBko historiako denboraldi hasierarik okerrena egin du, eta iazko hasierako bostekotik, ohiko bostekotik, 4 jokalarik alde egin dute, besteak beste, Tomas Satoranski, iaz izarra izan zena eta aurten Bartzelonan dagoena, Scott Banford, eskolta aurten Murtzian dagoena, eta Kai Zarozara adibidez, 2 jokalarik alde egin dute, Marcus Laundrik eta Joan Sastrek hori ez gain, beste 2 jokalari adibidez Josep Franks, kebesten dagoena, eta baita Juan Matak taldea utzi dute uda honetan. Ikus dezagun zer dagoen jokoan, Endesa Ligako 5. jardunaldian gaur hemen miribilan, Bilbao Basket eta Sevilla aurrez aurre. Miribila garai bateko gotorlekua bilakatzen ari da denboraldi honetan Bilbao Basketentzat. 2 garaipen eta oso sentsazionak emanda beltzezko gizonek taldeak bereganatu dituzte eta ilusioa nagusi da berriro armailetan. Gaur Baloncesto Sevilla taldea iritsiko da Bilbaoaren ara. Garaipena ezagutu ez zuen 2 taldeetako bat. Aito Kaulkian eta Satoranski kantxan utziriko utxunea ez dute oraingoz estali andaluziarrek. Scott Ruth entrenatzaile amerikarrari eman zioten ontzia gidatzeko erantzukizuna. Sevillakoek 4 estatu batuar dituzte, Jacob Urren delarik azpimarragarriena. Baina orain arte Alex Urtasun nafarra da taldeko jokalaririk baloratuena. Bilbao Basketi dagokionez, Alex Mundru geroz eta hobeto dago eta kantxan izango dugu gaur. 3 lehen partidak irabazi ostean Gasteizen ere oso ongi lehiatu ziren bizkaitarrak. Talde geroz eta irmoagoa eratzen ari da Sito Alonso eta gaur beste aurrera pauso bat ematen ahaleginduko dira. Miribila pres beraz, 5. jardunaldiko partidua ikusteko gaur ere itxura ona dauka Bilboko kantxa honek. Kulom, Bertans, Mumru, Erbel eta Marko Todorovic izango dira hasierako bostekoan, hau da Sito Alonsoren aukera partidua hasteko. Osan, bostekoari dagokionez, orain arte normalean egin izan duen bostekoa. Bai, eta nik uste Sito Alonso ere nahi duela, ez? Partida ondo hasi ikusita ze garrantzia daukan, ez? Bilbao Basketentzat gaurko partidak etxean jokatu ondoren horrelako partidak aurrera atea berritu eta, ustegaberik ez dugu ikusten bosteko hortan. Eta Sevillako taldean Jakob Pullen, Byers, Oriola, Porzingis eta Balvin dira bostekoan. Beraz, Pullen,
jokalari aparta, baina batez ere jaurtitzailea eta oso azkar baloia asko eskutan eukitu duena, eta Audi Norris, entrenatzailea, ez da entrenatzaile nagusia. Sevillak baditu hor arazo batzuk, entrenatzaile nagusia benetan denarekin, ez da, Scott Rothekin, baina Audi Norrisek ematen dio titulua, eta Barsan izandako pibot handia ez bakarri pixuagatik eta altueragatik jokalari moduan ere oso ona. Entrenatzaile moduan legez behintzat Sevillak. Guztiz aldatuta, taldea, esan du lehen Juanek. Bai, 6 jokalari berri, nik esango nuke bere izar guztiak aldegin dutela, ez? Egoera ekonomikoan ez da hoberena momentuotan, lehen aukera izan dugu, ez? Galilearekin, kirol zuzendariarekin hitz egiteko, eta beak ere neko garbi aipatzen du, ez? Zailtasun izugarriak dituela, ez? Ekonomia aldetikan. Eta, bueno, nik uste dut hor arrobi moduan mantentzen dituela, ez? Bai Porzingis eta Balvin, baina bestela jokalari aurpegi berri asko ikusten ditu aurten. Ez da ekipa berriro ere arazoa ez dagoen horretxekin, orain laguntzailea da berez. Kontua da, bosteko bat eman duela Audi Norrisek, baina bosteko horretan ez dago Radicevic, eta Radicevicek kantxan sartu nahi du, eta beste jokalarien bate hartu barku du honen lekua Porzingis hori da. Porzingis zegoen hasierako bosteko horretan, eta ez Radicevic, imaginatzen dute partida hasi bezen laster aldaketa egingo dutela, eta orain, Radicevicek kantxaratzeko gogoekin ikusten dugu, baina pivot letoniarra izango da kantxan sartzen dena, eta zuek aipatu duzu, bai oso bitxia da horten Sevillakoen aulkian gertatzen ari dena, eta are bitxiagoa partidetan ez dugula entrenatzaile bakarra ere hor zutik guztiak eserita ikuste dituzte partidak. Porzingisek berak egingo du beraz, aserako jauzia, Todoroviczekin batera, gorantza zijoan eta beraz, baloia, lehenengo erasoa, Sevillakoentzat izango da. Eta orain, noski, bere ala egin beharko dute aldaketa, ala? Eskatu egin du Scott Rothek aldaketa, baina berriro esertzeko esan dio Radosevic. Orain mai badator aldaketa askatzea. Pulen! Nolako gauza gertatzen diren partidu bat hasteko, ez da? Komunikazio falta izango zen hor, Norris eta Scott Rothen artean. Pulenek baloia! Bayars jaurtitzeko moduan, Bertansek defentsa oso ona, Porzingisek jaurti, ez da sartu, errebotea Herbelek hartu du. Lehenengo errebotea, Herbelek esku artean, ondo itxita, baloia defentsan, Bilbao Basket. Kolon. Galtzekotan da, Kolon, Pulenek egin dion defentsa, Todoroviczi. Ondo eta barrura, lehenengo 2 puntuak Marko Todorovic. Zero engainatu du, ez? Keinu horrekin, hor ustegabean harrapatu dituzte. Hor Sevillako pivotak eta bikaina zidu partida Todorovicek, ez? Partida gogortzen danean agian zailtasun gehiago izaten ditu, baina partida bi dagoen momentuan puntuko purua handia lortzeko. Eta begira orain txapela. Begira ze txapel. Ipini dion hor Bayarsi, Juan agindutako aldaketa orain bai. Azkenean bai, Radicevic kantxan dugu eta Porzingis aulkian dena den hor, Bayarsek ezagitze zer egin nahi izan duen, ze zuen inondik inora lekurik jaurtiketa egiteko eta Todorovicek eskua jartzea besterik ez du egin behar izan txapela jartzeko. Orain bai, orain Radicevic da jokua antolatzen, lehenengoan sarrera aparta, baina apur bat motz gelditu zaio aurpala zutzinei izan duen baloia. Kolom. Sekulako denboraldia hasiera egiten ari da, Andorrako antolatzailea. Bertans barruraino orain txapela. Balbinek ipini dio eta Herbelek laugarren puntua. Inor gutxik espero genuen, ez? Horrelako denboraldia hastea. Dino Kolomek, baino, bueno, kalitate hondiko jokalaria da, ez? Ardura asko hartzen ari da, ikusita Raul Lopezek zailtasun dituela, ez? Bertans kontrarasoan, 6 eta huts eta Utsartea eskatu behar noski, Sevillak. Bilbao Basketek 6, Sevillak utz. Sekulako partidua zera egin du Bilbao Basketek, 6 eta utz. Nora ezean harrapatu ditu, erabat. Sevillakoak eta horregatik eskatu behar izan du. Scott Rothek utsartea. Eta relax, esan die, ez da, lasaiago jokatu, baina gauza gondo egin, ala iruditu zaitu intzat utsartean.
Berrirore ondo primeran defensan. Bilbao Basket Herbelen eskuetara iritsi da baloia. Eta Kulonek antolatu egingo du erasoa. Bertans. Mumbrú, pertsonala. Egin dio, pertsonal bat atera dio hor. Bai Arsi. Orain arte behintzat, Josan. Sevilla nora ezean da, erasoa behintzat, ala iruditu zait. Bai, nik uste dut aukera izan dutela, eskautin txiki bat egiteko eta ikusita nola hasten dituen partidak aurten Sito Alonsoren taldeak, oso gogor, tenkatuta, defensa gogorrarekin eta baloia lortzen duen bakoitzean kontraerasoa betetzeko aukera, eta sistema kontolantzen baditu eta defensa biuna ikusten badugu aurrez aurre, begira, zerrez joan dan marka joan. Hirukoa, Deiris Bertansek, eta 9 eta huts. Aserako partziala, Pulen baloia galtzekotan. Azkenean Radicevic. Ikusi du Baiars, berrirore txapela. Kulom, alde batean Bertans dauka, Herbel bestaldean, Herbel, ez. Keinua egin nahi izan du, Bertansi orain barkamena. Behar bada bukatzeko, errazago zeukan eta Bertansek. Kulomek hirukoa dauka, ez da sartuko, errebotea Marko Todorovicek. Orain txapela ipini dio, berriz ere, Oriolak. Radicevic barrura zijoan eta Kolonek falta. Baina erasoan ere jarioa badauka Bilbao Basketek eta ze defentsa, lehenengo jokaldietan beltzek. Bai, defensan bikainari da jokatzen, lehen aipatu duzu nola ezean ikusten dugula Sevillako taldea. Egia da, antolatzaile moduan aurten ikusten dugu Jakub Pulen, Barcelonan egon zen jokalaria, iaz. Eta orain arte ez dute ze askorik lortu, hor zaintasun izugarriak ikusten ditugu, ez dauka jari horik erasoan, sistemak lantzeko ere zaintasun izugarriak ikusten zaizkio momentu hontan talde andaluzerrari, eta beste aldean ikusten dugu oso lasai, Bilbao Basketeko bostekoa. Hor txapelarekin, biserarekin daukazuen gizona, San Antonio Sportseko general manageraren laguntzailea da Scott Liden. Gaur Bilbora etorri da eta lehen ikusi dugu gainera Scott Rozekin, Sevillako entrenatzailearekin badakizue, NBA-an 8 bat urtez entrenatutakoa dela. Laguntzaile modura hori bai, baina barriketan izan dira biak. Herbeli, pertsonala, oraingo honetan, baina ordurako bazirudien Albinek problema handiak zituela, ez da? Baloiak altzekotan zegoela. Pulen, hor lekurik ez, bai, pertsonala egin dio Herbelek. Eta Jakob Pulen ez dago bater eros orain arte, sekulako defentsa egiten ari zaizkio, bai Kolon baita Bertans ere, goratu behar dugu, iaz oso rol ezberdina zuela, orain ikaragarrizko irrinketa egin du Albinek, baina oso rol espezifikoa zuela iaz, pixkate partidak eta austera ateratzen zen Bartzelonarekin, gogoratuko duzu ere, hirukoen errekorra lortu zuela, Valladoliden 12 hiruko sartuta, baina aurten hor da hirukoa. Gehiago, Bertansena. Gehiago eskatzen zaio jokalari honi, agian taldearen pisua eramateko, eta ezakite barrol hori handiegi ote zaion etortzen jokalariari. Ulenek orain hirukoa du, basartu egin du, Juanek esan eta 2 hiruko ikusi ditugu. Hori da, Juanek hirukoi buruz hitz egin, Pulenek berea eta Bertansek ere bai lehenago. 12 eta 5. Bai, lehen Bertansek muturrian sartu dio hirukoa eta beak erabaki du, Pasea bikaina, asistentzia aparta orain Kolomek. Marko Todorovic. Artista, Kolom? Nola zen Juan Magic Johnson, ez da? Bai, hori da. Begiratu gabe. Eta ez da lehenengo aldia, Kolomek alako zozera egiten duena, orain urratxak. Nora ezean ikusten du nik Sevilla. Huts eta laukoa dute ACB Ligan, egia da, Eurokopan, Eurokapen 2 eta batekoakin daudela, Virtusen kontra galdu dute aste honetan, baina lehenago 2 irabazita zituzten, eta egia da lehen Galileak esan digun moduan egiten ari den taldea dela, ez da? Baina defentsan oso bigun defenditzen du, Sevillako taldea da, puntu kopuruen handiena jasotzen duen taldea, orain arte, eta ikusita ze gertatzen ari den kantxan ikusten dugu oso bigun defenditzen duela, eta horrela jarraitzen badu Bilbao Basketek gaur asko disfrutatzeko partida dukago. Eta Deiris Bertansen partidua zera, hasiera. Dena asmatu du, orain arte defentsa gogorra egiteaz gainera, lehen Juanek esan digun moduan, horretaz gain, gero erasoan dena asmatu du Deiris Bertansek.
Atzo Gasteizen ikusi genuen, beranaiaren partida ikusten. Hori da, Herbel, Barrura, Kulom, eta bita bateko ere izan zitekeen hori, Agian bai, ikusita atzetikan ikutu diola baloia, bazirudien, ez, pitatzeko modukoa zela, baina ikusita zealdea dagoen ikusten epaiak ere erabaki dutela, ez, jarraitzea, ustea eta... Bai, baina eraso erakustaldia da, egiten ari dena Bilbao Basket, defentsan oso gogor, Sitoren zigilua da hori, ez da, Sito Alonsorena, azeratik, esan nahi dut, esate baterako joan den urtean, badakigu urte guztiak desberdinak direla, baina joan den urtean partiduetan sartzea kosta egite zitzaion Bilbao Basketi. Orain berriz, lehenengo segundutik, pentsa, 19 puntu egin ditu dagoeneko. Bai, Sito Alonsok badaki, ez, zer daukan esku artean, badaki talde eskarmentu handikoa, ez, momentu batzuetan eta beste batzuetan oso gaztea. Eta bere zigilua esan duzu moduan, defensa gogorra ipintzea, ez, hasiera-hasieratik horrek oztopatzen ditu sistemak, zailtasunak, paseko marra guztiak zaintzen dituzte. Faltan inbugan askotan defenditzen du taldea, baina baloi asko lapurtu ondoren kontraerasoa betetzen ditu, transizioan jokatzeko aukera asko ditu. Eta, bueno, horrek adierazten du, ze ondo prestatuta daukan taldea defensako arlo hortan. Kulomi, atsedenaldia eman baino lehen Borg ipini du. Bertansi deskantzu emateko, segulako partidua zera egin duelako Bertansek. 11 puntu, 9 balorazioa, 3 sartu ditu. 3 alegin da 3 sartu ditu. Baita asko zerrezek ere aldaketa egin ditu, 4 guztira, agortu da, jabetza. Eta besteak beste, Alex Urtasun kantxaratu da, Iruñan jaiotako jokalaria, orain arte, bera izaten ari da, jokalaririk baloratuena, batez beste, denboraldi hasiera honetan Sevillako taldean. Eta Borg ere hor dago, batez ere defentsan intentsitatea mantentzeko. Gazteak eta veteranoak orain elkarrekin, Herbel eta Munbru dira. Legezarrekoak eskarmentu handia dutenak, Kulom, Todorovic eta Borg gero. Ez du asmatu oraingoan Munbruk. Jendeak ala ere txalo, liderra da. Talde honetan frankizia den jokalaria bera da, pasea ona, asistentzia bikaina, ez. Ez du asmatu Marko Todorovicek, azken bi erasoak ondo egindakoak ziren, baina ez dute sartu baloia saskian Barrura. Urtasunek 3koa, ez da honek ere. Kulom azkar jokatu nahi du orain. Bera joango alda Barrura, ez. Jokaldia orain agindu, azpitik Todorovic eta pertsonala egin diote. Ederra benetan. Bai gero, hemen miribilan ohituta daude magoa ikusten ez, dikeko magoa, baina Koloni orain jendeak txalo, benetan ondo merezita. Sekulako minutuak egin ditu, 7 minutu bikain. Bai, dagoeneko lau asistentzi banatu ditu, ez? Eta ez hori bakarrik, 2 puntu sartu ondoren 2 rebotere bai, eta nola eraman duen, ez? Orain arte partiaren tempoa. Esan nahi nuen, noski orain Raul López atera da bere lekuan. Eta Raul López badakigu danok, saskibaloia jarraitzen duen edonor daki, zein den ez, Raul López. Baina, Kolom egon denean ere, sekulako minutuak egin ditu. Hori gauza handia da, ez da? 2 antolatzaile eukitzea eta 2 apartak. Ragi, 3koa! Espezialista da, horretako ekarri dute, lehenengo aleginean Barrura. Bai, Gasteizen ere 2tik 2 sartu zituen, orain arte zu 3korik huts egin denboraldi hasiera honetan, 3tik 3 sartu ditu. Etorri zenean eta aurkezpeneko agerraldian, norbaite galetu zuen zergatik betik 3koak, ez da? 2korik ez azla egizuta, bai, badakit beste gauza batzuk egiten, baina unibertsitatean neukan teknikoak, entrenatzaileak horixe eskatzen zidan, da horregatik naiz espezialista. Baina ikasiko dut, esate zuen agarra jotzen, ikasiko dut beste gauza batzuk egiten. Eta aipatu genuen, baina bere unibertsitateko azkeneko urtean, bakarrik 8 aldiz jaurti zuen bitik, eta, irukidek ezagite, 70 edo la, 3ko jaurti zituen, eta 95% portzentajarekin beraz jaurtitzaile zitala erakutsi zuen, eta aurten ere erakusten ari da hemen Bilbao Basketean. Borg, bera bakarrik egingo du jokaldia, ez, pasa eginda. Kristalean lagunduta aurrera egin nahi izan du Williamsek, pertsonala, bai. Williams beraz orain kantxan,
Todorovicen lekuan. Poliki-poliki rotazioak, Sitok ere hori gustoko izaten du, ezta? Rotazio asko, jendea denbora guztian eunetik eunean egon dadine. Bere honenean egon dadin katxan. Dagoeneko, Munburu ezik jokalari guztiak aldatu ditu, ez? Eta ikusita nola dagoen momentu honetan markagailua aukera izango dute, ez? Jarraitzeko errotazioak egiten. Eta beste aldean, antzematen da, ez? Ezina. Ezina erasoan, baino gogo gehiagorekin, ez? Bai Bernirekin eta Urtosenerekin tensio gehiago ezarri duela momentu honetan defensako lanean. Eta agian hemendik aurrea zailtasun gehiago izango ditu, ez? Bilbao Basketek bere sistemak lantzeko. Berni ere kantxan dago orain. Berni Rodríguez, eskarmentua, esperientzia ematen dio taldeari. Raúl López laguna behar du, aurkitu du Munburu. Berriro ere Raúl, 10 segundu orain dilabetza honetan. Hernán Gómez atera zaio. Williams ez. Txapela orain Porzingisek. Hain dira handiak, bita 16 ditu Porzingisek. Adorea behar da, hauen kontra baloia urpala zuztera joateko saskira. Eta Porzingisek urtetik urtera hainbat zentimetro azten da, iaz 2 eta 12 ematen zizkioten, aurten 2 eta 16, 2 eta 17, azebeko bida ofizialean. Nik hemen ere galdetu egin diet Escotrozen laguntzailei eta esan diate, alaxe dela, urtetik urtera geroz eta luzeagoa dela. Eta, oraindik 19 urte dituen jokalaria da, esaten da ez, normalean ez, baina 20 urtera arte ere, pertsona batek hazi daitekela. Barrura berriro ere Ragi. BTB, Josan. Bai, utzi ezkeo distantzi pixka bat nahiko denbora izaten du, ez, askia ikusteko eta beso hori armatzeko oso ondo kokatzen da gainaz, ez, kuadratu, bikain, eta ukondoa saskiari begira jartzen du eta teknikoki oso jokalari fina, ez, jaurtitzeko orduan. Bernik ere badaki hala ere oraingoan huts egin du. Williams. Urratsak egin omen ditu hor. Egia esan, Sevillakoak jetxi dira, garaiz, ezta? Eta orduan behar bada baloia hartuta Uztaira bide horretan pausu bat gehiago eman du. Andusiutx, hau ere jaurtitzailea da, baina ez ditu hainbesteko batazbesteko onak egin, eta badirudi konfiantza falta apur bat ere baduela orain Andusiutxek. Eta agian beste rol bat ere badauka aurten taldean, ez? Iaz Valladoliden jaurtitzailea zen, puntuak ere lortu zituen jokalaria, baino ikusita zer daukan gaur taldean, ez? Aurten Bilbao Basketen ikusten beste rol bat ere betetzeko kapaz izango dela. Haserre zito, iruko hori garbi egin duelako Zemsek, txaloak hemen taldeari izan ere 33 segundu falta dira. Lehenengo laurdena bukatzeko eta 25 puntu, 25 eta 12. Eraso festa da hau. Entzun egingo ditugu. Entrenatzaileak. Settle down, you gotta play defense, you gotta close the touch, that's all he does is shoot the ball, but you gotta be active in and out. Inside, tag, close, trust yourselves, and rebound. Next time down, in horns, you guys have crossed. Konfidantza eskatu die lehenengo, euren buruan gan. Willie, come off, X, roll. Willie, go get Bernie right here, pocket pass, all right? You gotta do it with your defense, let's go, come on! Eta defentsan lan gehiago egin behar dutela. Bai, dagoeneko 25 puntu sartu dizkio Bilbao Basketek, ez? Sevillako talde guztiak 12 puntu, etxetikan kanpo badakizu, ez? Puntuko boru horrekin zailtasunak izango dituzula, ez? Partida aurrera ateratzeko haindikan asko gelditzen da, egia da, ez? Konfiantza behar duela Sevillako taldeak. Urruti xamar ikusten da, ez? Momentu honetan markagailuan eta zuloan ikusten bada sailkapenean areta gogorrago izaten da, ez? Konfiantza lotzea. Gogoan izan, goitik orain. Erasoan Andusiutxi. Enaiz konturatu blokeoan izango zen. Bai. Bultzada bat egin diola. Baina lehen Audi Norris eta Scott Rosen arpegiak ikusita arduratuta daude, eurak biak ere bai. Hau, orain arte behintzat, uholdea da. Hau, ura goitibera, dator.
Sevillakoentzat. Oso ondo ari delako jokatzen Bilbao Basket hori ere egia da. Alaxe, bai defentsan da baita erasoan ere. Urtasunek irukoa du, asmatu egin du. Borg, begira gelditu zaio, bada denborarik oraindik ere. Raul Lópezek, jaurti bai, sarea ikutu bai, sartu ez, 25 Bilbao Basketek, Sevillak 15, lehenengo laurdena bukatu denean. Eta 15, 10 goitik Bilbao Basket lehenengo laurden honetan, erakustaldia eman du taldeak, bai defentsan eta baita erasoan ere. Datuak begiratu ezkero, Josean, garbi ez da? Bai, ikusita gainaz nola jokatzen ari den, ez? Oso olasa ikusten dugu, 25 puntu esan duzu moduan, lehenengo 10 minutuetan, ez dakigu mantenduko duen, ez? Horrelako saspiraketa kopurua, baina bueno, 3,tikan porzentai izugarria lortu du orain arte, zazpitikan 5, 70-71, ez zenbaki potoloak dira horiek. Bertantzek esate baterako 3-3 sartu ditu. 3 sartu ditu eta bueno, gero pixka bat gogortu egin du defentsa, ez? Berni Rodríguezekin eta Urtasunekin nabaritzen da beste zerbait gehiago, tensio gehiago Sevillan, baina alataz ere esan behar dugu oso ondo lantzen dituela sistema guztiak Bilbao Basketek. Ragik, urts egin du oraingo honetan. 6-75 kanpokaldetik. Eta badirudi, defentsan orain behintzat argiago eta gogorrago atera direla Sevillakoak. Ondo iritsi da orain punteak eta egitea, ez? Borraizek bestela, beste irukua sartzeko arriskoa zeukan. Baina badirudi orain ikusi dutela, ez? Zer egin behar duten bere gainean egon. Eta hor agian zaitasun gehiago izango ditu hemendik aurrera, ez? Beso hori armatzeko baina errez. Zeimsek irukoa du, ez da sartuko. Errebotea, Raul Lópezen eskuetara iritsi da, errebote luzea zen eta. Williamsi, ze jokaldi egin behar duen, etortzeko laguntzera. Raulek ez dauka hor, pikanrolean jarraipenik eta Andjusitzen eskuetan dago orain baloia berriz ere. Ragi bada, bere bazterrean kokatuta, baita Borgere bestaldean. Hor da Borgena, ez, garaiz iritsi da Urtasun. Ragirena, bikoa zen, Hernán Gomezek baloia esku artean hartu eta defentsa hauek hobeak izan dira. Mugimendu gutxi, sistemen lantzeko momentuan eta hor ez dute irakurri zonakako defensa zen edo ez, edo defensa mistoren bat, eta agiar hor nahastu egin dira, ez, horrelako egoeratan normalean antolatzaileak pase bat eman ondoren mozketa bat egin behar du, ikusteko jarraipena izaten den edo ez, eta orduan segituan irakurtzen da, ez, zonakako defensa den edo buruz-buruzkoa. Bai, badirudi argiak apur bat itzaritzazkiola erasoan Bilbao Basketi agian horresegatik, Bertans eta Axel Herbel kantxaratu ditu Sito Alonso. Eta Herbelek lehenengo baloia begira nola defendatu duen. Raul, bera bakarrik sartuko alda, bai. Barruraino, azkenean Williamsek, erdiko kaletik etorrita, center lanak egineko, atzamar puntekin ikututa sartu egin du. Baina, honepa irakurtzen duela erraz, Raulek. Bai, hor ikusi du pasabide txiki bat eta nahikoa izan zaio behari, ez, aurpala zuzteko baloi hori. Bertansena da pertsonala. Berni Rodríguez lurrean, Bernik azkenean lehen Galileak esaten zigun, ez da? Talde oso gaztea dauka orain Sevillak. Eta eskarmentua, Berni moduko gizonek ematen diote, Berni sekulako ibilbidea egin du Espainiako saskibaloian, batez ere Unikagan, azken urteak Murtzian ere bai, eta ezagutzen du liga jakina eta esate baterako arbitroek ere bera ezagutzen dute. Noski bai, eskarmentu hondiko jokalaria da, ez? Eta beste aldetik, 30 urte ditu. Hori da. Berni Rodríguezek 30 ditu Urtasunek, eta bai Naparrak eta bai Rodríguezek nik uste ematen diola, ez? Ematen diotela taldeari tensio hori eta eskarmentua, ez? Bestela esan dezuna, jokalari gazte asko ditu Sevilla. Atzekaldea harrapatu du hor Herbeli Porzingisek eta Goitibera. Honek erraz, sartzen ditu Goitibera, iritsi ezkero. Jokalari altuak ditu, gazteak eta altuak, ez? Hernán Gomezek ere 2,10 m ditu, 2,6 m esan dut moduan Juan de la Vegak, Porzingisek eta Balbinek 2,17 m, ez? Gazteak eta luzeak eta oso koordinatuak ditu, ez? Pibotak eta egal pibotak aurtengo Sevilla.
Raulek jaurti sartu ez, Andusicek ere kale egin du lehengo irukoan Bertans. Ezin, horre eman nahi zuen hartu baino lehenago, ez da? Raulek, Andusic sarrera egin nahi eta pertsonala. Egin dio, garbi gainera, Porzingis. Zenbaterainoko garrantzitsua izaten den konfidantza, ez da? Andusicek utxe egin du iruko horretan, eta gero esan du, kanpotik ezin baldin badiat, barrura egiten alegin nauk, ez da? Segurueneko hori pentsatuko zuen buruan. Eta sisteman bidez lortu egin dute hor desoreka txiki bat, aldaketa bat izan da, Porzingisekin gelditu da, eta Andusic baina azkarragoa da, eta mugimendu hortan, alboko mugimendu hortan oso errez irabazi dio. Herbel, bertan zetorri da laguntzera, ez dauka irukoa egiterik, sarrera egin behar, barrura! Iris Bertansen sarrera hori indarrez aparta, Hausart bai, baina indarrez ere gogor. Esan nahi dut hor zangoak ere behar dira, Bai, lehenengo defensa Alex Urtasunek oso zuzena egin du. Keinua ez du egintzi, baino gero iskin egin dio, beste aldetikan, eta hor bai aukera izan duela, Bertans defenditzea oso zaila delako. Pertsonala, Raulek eta eseri egin du, Zitok. Bai, aldaketa eskatuta zegoela ikusi du Raul Lopezek, eta ezagit horrexegatik agian lapurreta bilatzera joan egin da, baina falta egin dut, eta gero esango nuke nahiko burumakur eseri dela, ezagit oso gustura joan den eginiko lanarekin bikeko antolatzailea. Bai, nik ere horixe susmatu diot aurpegian. Ara nun aurkitu duen pasea Radicevic gazteak. 20 urte besterik ez ditu, Serbiarra da Partizanen egindakoa, baina Sevillan dago gaztetatik. Andusic eta Bertans. Kulom. Defensan izango da noski, ez da? Bai. Ogitzen zegoen alboaka. Baina iruditu zain momentu batean behar bada Kolomek ukondoa jaso ere egin duela. Radicevicen lehenengo falta da, bigarrena taldeak. Eta jendea lasai oso miribilan. Erraz ikusten du partidua, eta ez da, 10 goiti dago Bilbao Basket, eta miribilakoak zaleak oitu dira muga-mugako partiduetara, eta favorito izan da partiduak erraz irabaztea. Ez da hemen oitura, dena den, begira oraingoan ere ze asistentzia eman dion Kolomek Herbeli. Definizioa bikainare, zenbat ere erreza horre eskumuturra biratu behar izan du Axel Herbelek azken unean, eta eskeraketa ederra lortu du. Pertsonala egin diote orain Berni Rodríguezi, jaurtiketak izango ditu Andaluziakoak. Bernik lehen Josanek aipatu du 34 urte, baina dagoeneko hause bere 16. denboraldia da Azabeligan, profesionalen artean. Eta bestak beste munduko txapelduna, Unikajarekin ere liga, kopak irabazitakoa, Final Fourak jokaturikoa, beraz palmares ederra duen jokalaria Berni Rodríguez. Bai, eta Malagatik Sevillara, hori Andaluzian. Asmatu du, lehenengo jaurtiketa librea. Hala ere txaloa jasoko ditu Malagara doanean, horretaz ez zuki inolako zalantzarik. Seguro bai ez, bueltatxo bat egin zuen Murtziatik eta. Noski. Kulon, baloia jokoan, 31 eta 21 hortxe dago, Lehenengo laurdena oso erasokorra izan da, 25 puntukoa, 10 puntuko diferentzia horretan goitik dago. Bilbao Basket eta eutsi egiten dio horri. Bertans, irekita dauka Kolom. Williamsen bila Herbel, jaurti egin behar. Ez, ikutu bai. Williams, baloi bila. Azkenean Kolombi eman dio, berrirore 14 segundu. Andusic, sarrera. Pertsonala egin dio Bernik. Ez du balio. Epalia garbi esan du ez, baina hemen jendeak bestelako eritzia dauka. Aiba, hori, begira, Raji, bitartean, bizikleta estatikoan, bizikleta estatikoan. Partia guztietan egiten du. Bai, baina esan nahi dut, bitxia dela berea baina normalean ez dugu ikusten, hainbeste jokalari badaude, ezta? Eta nik ez dugu gogoan beste inor behintzat taldean egonda, ez lesionatuta egonda noski, berotzeko horrelako ejerzizioak egiten. Bueno, belaunean ebakuntza egin zioten uda honetan, agian ez du euneko eunean osatuta belaun hori, eta beroa mantentzeko beroketarik eta hauek egiten ditu txirrindularekin.
Kulom, irukoa da. Ez da sartuko, errebotea Herbelek. Ze pozik dabilen Herbel aurten. Igazko urtea hain gogorra izan ondoren badirudi berrirore gaztetu dela mutila, Belgikakoa. Kulomena bigarrena ere bera. Eta zer ez antzematen dion, ez? Nundikan etorri behar duen baloia, dagoeneko 4 errebote lortu ditu erasoan, eta hor bai, ez? Trebezia daukala belgiarrak. Gulen da berrirore jokoan. Katiatuta gelditu da Bertans. Eta begira, 2 batekoa. Ez, Ez? ez ezerik gabe Taula ikutu delako. taula, gero gainera sartu egin da baloia, baina Herbelek taula ikutu ostean jodu baloia. Eta, bueno, balio gabeko txapela zen, baina gero gainera baloia sare barruan amaitu du beraz, ez zegoen zalantzarik. Bai Arsi emandako aginduak, Scott Rozek. Bai, bitxia da gero ikustea, talde bateko entrenatzaileak une oro eserita egotea, agian Josan zuk zer izango duzu esateko ezaugarri honen inguruan, baina gainera klubak azaldu zuen, ez, ohar baten bitartez, Rozekiko solidaritateari begira edo horri helduta, beste entrenatzaileak ere, bigarren entrenatzaileak edo laguntzaileak ere zirela zutik egongo partidetan. Phil Jacksonek ere eraztunak irabaz ez zuen, ez, eserita. Phil Jackson. Ura lantzean behin altxatzen zen. Altxatu behar zenean. Hirukoa da jaurtiketa, barrura, bete-betean eta garbi-garbi. Eta gainera, azken segunduan, 31, Bilbao Basketek, 26 Sevillak. Hurbildu eginda, 31 eta 26, 5 puntura hurbildu dira Sevillakoak, eta Zito Alonsek eskatzen ziren, defentsa gehiago noski, errebotea eskatzen ziren, eta iruditu zait, ez zegoela bate gustora Zito egiten ari diren lanarekin. Motiboak baditu, ez, erlajazio pixka bat ere ikusi dugu momentu honetan, Bilbao Basketen, bigarren laurdenean, ez du aurkitzen nahi duen erritmoa, 6 eta 11 ari da galtzen, tensio gehiago nahi du defentsan, abiadura gehiago erasoan, eta protagonismo gehiago behar du Alex Mumbruk, ez? Orain arte 9 minutu jokatu ditu, ez du ezer lortu, jaurtiketa bat egin du bakarrik, baloia bere eskuartean ez da iristen ondo eta zuzen, eta badakigu zenbateko pisua daukan, ez? Kataluniarrak talde hontan, eta nik uste taldeak beharekin jokatu behar du. Eta eskatu duen beste gauzetariko bada, momentu gogorretarako jaurtiketa libreak ere behar direla. Hori ere, gogor jokatu ezkero, lortuko dituztela jaurtiketa libreak. Bai, baina desoreka dago, arlo hortan, 13 saiakera egin ditu 3 eta 18 bakarrik, biko jaurtiketetan, ez? Gutxi provokatu du, oso errez jokatu du orain arte, Bilbao Basketek, eta agian horregatikan, eta utz eta 7 partziala jaso ondoren horregatikan ustartea, eta Zito Alonsoren kezka. Hau izan da, lehenengo jaurtiketa librea Bilbao Basketentzat gaurko partidan. Bai, horregatipa. Eta nik uste, lehenengo laurdena hain izan da erraza edo ikusgarria edo erakustaldia, beltzentzat, bigarrenean apurua bera egin dute. Bai, eta hain erraz lortutako abantailak ez dire esaten oso onak, ez? Hasieran, agian, noiz behinka, partida oso lasai joaten da, baina hemen ikusten ari gera komplikatzen ari zaiola pixka bat, ez? Sevillak ere lortu duelako, nahi zuen denbora eta erritmoa. Pertsonala egin diote orain, Oriolari, eta gainera 2 batekoa izango da. Eta jendea serrez, falta behan egin dio Herbelek, ero Oriolak lortu egin du, altxatzea eta jaurtiketa egitea, baina hor muga-mugan, Falta muga-mugan egin du Herbelek, agian ondoko marratik ere ateratzezaken Sevilla. Nik uste ondo pitatuta dela, hor Munarrek erabaki du, jaurtiketa egiten ari zela, mugimendu berberean, eta horrek islatzen du, oso bigun ari dela defenditzen orain Bilbao Basket, eta beste zerbait gehiago behar du. Ara, eskatu du Josan Aldalurrek produkzioa Mumruren eskutik, eta begira nola iritsi den 3koa. Bertantzek ikusi du, Mumru kapitaina da, eta bere taldea behartuta ikusten duenean erantzunkizuna bere gaina hartzen, bizkar gainean hartzen badaki. Trust each other. You gotta tag and you gotta close out. It is what it is. Don't miss those shots, but you gotta stay aggressive, all right? Listen, 3 minutes. You worked your way back in the game. Now we gotta be
cross. All right? Yes, no matter what, cross. All right? Keep it moving. Here, underneath and work. Take your time and find a good one. All right? Keep doing it with your defense, though. Let's go. Come on. Let's go, baby. Defense. 1, 2, 3, defense. Andorra eta Gran Canarian arteko partiduare jokoan da, 9etan hasita, 34 eta 40 aurretik dira Kanariakoak. Eta hemen berriz 6 puntura, baina 3 ere ipini dira Sevillakoak. Norgehiagoka nola hasi den ikusita, diferentzia orain txikia da, itxuraz. Baina badator eta hori eskatu die Scott Rothek. Partiduari eusteko, partiduaren barruan daudela eta eusteko egoera horre. Bai, agian hori da helburua, ez? Scott Rothentzat ikusita gaina ze zailtasunak dituen bere taldeak partidaren barruan mantentzeko. Lortu egin du, ikusita nola hasi duen, ez? Lehenengo laurdena bere taldeak, baino pixkanaka egokitzen joan da, eta orain buru belarri sartuta dago partidan, ez? Orain erasoko falta bat egin dute hor mugitu dulako blokeoa. Berni Rodríguezek egin du. Ea etekina lortzen duen, orain erasoaldi hontan Bilbao Basketek. Mumbruk Berniren kontra. Zenba bider eginete du Mumbruk jokaldi hau, artista da, eta Josanek eskatu dionetik, hor dabil. Hirukoa lehenengo, orain bikoa barrurantza etorrita. Berni Rodríguez eta James. Kolom, kateatuta gelditu da. Pulen entzatzen, ez da iritsi Bertans. Galdu egin du ala ere, Pulenek Kulom. Bertans dauka alde batean, Mumbruk bestean, ez, zigerri egin dio. Ernik eta jokaldia bai Arsentza da, ondo. Ondo bokatu dut. Ondo babestu du, bere gorputzarekin, baloia ezkerraldea eraman du, ondo babestuz, eta taula bilatu ondoren saskiraketa. Kulom eta Mumbruk, Bertans. Posteatu egingo dio berriro ere. Berni Rodríguezi. Eta pertsonala Andaluziako jokalari. Hirugarrena. Borroka polita ikusten ari ginen, ez? Bai, pikatuta daude, bai, ez? nik uste ez zuela merezi, falta hori pitatzea. Urruti xamar zegoelako orain dikan, saskitikan, eta kontaktuaren bila eta neurtzen zegoelako, ez? Hor gerri guru hori. Asarre dago Berni. Hori ezin da pitatu. Asarre dago. Baina berriro ere erantzukizuna Mumbruk hartu du, eta orain zenbakiak hobetzen ari da, Josan? Noski bai, ez orain nahi duen lekuan ari da jasotzen, ez? Sisteman bidez, behin eta berriz ari da taldea Alex Mumbruk bilatzen, eta hor bai, ez? Erantzuna bikaina ematen ari dela Hegaleko Kataluniarra. Liderra ez bakarrik kantxatik kanpo ere bai. Eta alaxe erakusi du, aurtengo uda luze honetan, Bilbotarrentzat uda luzea izan da eta. Eta Berni Rodríguez noski hirugarren falta hori dela eta eseri egin du Scott Rothek. Eta ikusiko dugu orain ze moduz moldatzen den talde Andaluziarra, ze nik esango nuke euren susperraldia Berni Rodríguezen agerraldiarekin batera iritsi dela. James eta Kolom. Pulenen bila. Porzingis eta berriro ere James. Pulen. Jokoa, jolasa ere bai, ez du aurkitu lagunik Kolom. Mumbruk dauka albo batean, Herbel bestaldean, Anda Bertans. Azpitik Herbeli, ederra, ikusgarria benetan, eta pazientzia, pazientzia. Sito Alonso bera ere pozik jokaldi horrekin. Bai, hor nik esango nuke pasaran zebilela hor Herbel, ez? Nahi zuen aldegin, pasabidea usteko Bertans, baino Bertans ondo ikusi du, ez? Mosketa hori, beak ere ikusi du aukera ez zeukala, ez? Ondo bukatzeko jokaldia, eta azkenean lortu egin du asistentzia. Bai. Eta gaina Herbelek uztaia pasata gero berriro atzetik ekarri du baloia. Erne hon berda, beti baloia begiratuz, ez? Eta nun dagoen. Bai, eta gizon handi batzu hori kosta egite zaie, Askotan. Horrek eskatzen du burua oso azkar eukitzea eta kontzentrazioa batez ere. Bai, noski bai ez, eta zuk badakizu, ez? Aukera baldin badago, baloia eskuartean jarriko dizuela. Galilea, Josan Aldalurren ezaguna ere bai. Bai. Leku batzutan tokatu gea, bai, akarrekin. Bera da orain, Sevillako taldean badakizue inbertsio fondo batek erosi du. Sevillako klubak Ajasol ez dago dagoeneko, eta 4 milioiko aurrekontuarekin ari dira. Ez, pasea luzetxo orain, Herbelek Mumbruri.
kezkatuta alare ikusten dugu Galilea. Dena den esan digu, pazientzia handia duen gizona dela, munduak eta saskibaloiak erakutsi diola, taldeak iraunkorrak izan behar direla eta apustu bati eutsi egin behar zaiola, ez da? Bai, geho inguruan daudenak, ez, izan berute pazientzia, haiek ere bai. Thames eta Byers. Oriolak, baloia eskutan bazeukan, min hartu du belaunarekin, irutze zait. Uste dut aurpegian min hartu duela Porzingisek, Ez du ezer. pertsonala berak egin du noski, baina gozez joan da baloi bila, hor da. Ez, belauna etzen, besoa zen, bertan zen besoa. Sekulako talde itxura dauka Bilbao Basketek aurten. Esan nahi dut, lehenengotik hartu dio puntua itxuraz Sito Alonso, jerarkiak eta berehala banatu ditu. Badakigu, Sito Alonso Gasteizen ez Donostian egonda 3 urtetan, eta badakigu oso arauzalea dela eta bere jokoan eta taldeak zuzentzen dituenean, baina berehala hartu dio taldeari puntua. Bea ere jakitun da, ez, zer rola dauden hemen, ze zaitasunak, zer dagoen, ez, atzetikan, zeintzuk diran veteranoak, zeinik kalka behar zaion momentu batzuetan, eta nola zuzendu behar duen taldea, ez, eskarmentu handiko entrenatzailea da, gaztea aldi berean, baino oso ondo ari da zuzentzen, ez, aurtengo Bilbao Basket eta asko nabaritzen da, ez, bere eskua. Watts dago orain jokoan, Juan. Bai, lehenengo minutuak izango ditu jokalari estatu batuarrak, honek ere badu esperientzia Europan, baina batik bat Alemaniako ligan, 6 urte eman ditu bertan, Frantzian ere hainbat hilabete eman zituen, baina noski, Espainiako liga bezain liga handi batean sekula aritu eta orain arte behintzat ez du ezer askorik erakutsi lehenengo 4 jardunaldietan. Oriolak jaurtiketa librea bai, lehenengoa Lebeko jokalari bat, gora ekarri, eta orain arte erabakigarria izan da, gaztea. Merkea, esate zigun Galileak, baina horrelako apustu batzutan ondo ateratzen zirela. Eta arrazoia dauka, ez, jokalari gazteak ere aurkitu behar dira. Jarraitu, ikusi nola moldatzen diran, ez, ze ardurak izaten dituzten dauden taldeetan, eta diru gutxi baldin badago horrelako apustuak ere egin beharrezkoak izaten dira. Kulom, pazientziaz jokatuz berriro ere, azkenean aurkitu du. Mumbrú barrura, 3-3, Alex Mumbrú. Baina berriro ere, beldurri gabe, konfiantza handiarekin, baloia mugitu barrura kanpora, eta azkenean Mumbrurentzat jaurtiketa horre berarentza zen egin beharrekoa, bakarrik. Eta ia 2 iruko sartzen ari da, batez beste Alex Mumbrú, aurten. Duela 2 jardunaldi Murtzaren kontrako partidan, Bilbao Basketen historian sartu zen bete-betean, bere 254. irukoa sartu baitzuen, eta modu horretan berak kokatu zen iruko saskiratzaileen zerrendako puntan, bera da historiako Bilbao Basketen historian iruko gehien sartu den jokalaria, eta ordutik beste 4 sartu ditu, 2 sartu zizkion Baskoineri, eta beste 2 deramatza gaur. Azken jokaldia izango da erasoan, lehenengo zati honetan, Bilbao Basketentzat. Kulom, bertan zen bila, ez. 4 segundu, berak egin behar sarrera, ezingo du jaurti azkenean. Ez, bukatu dira segunduak, Byers. Ia, sartu inda. Byersena, ikutu bai uztaia, baina ez da barruan beraz. Josan, lehenengo zatian erraz, Bilbao Basket, 46 eta 34, apur bat estutu dionean Sevillak berriro joan da gora. Bai, uztarte bat eskatu du hor Sito Alonsok, presio gehiago eskatu die bere jokalariei, hor gogortu egin du bere defensa, aurkitu dute gainaz Mumbrú, kapitaina, eta geroztik berriz ere ies egin du markagailuan, laurdenare irabazi du eta onbidean dauka partida. 46 eta 34, atseden aldia. Arratsalde honetan ongi etorri danoi, berriz ere Gabon Endesa Ligan gaude. 46 eta 34 atseden aldian hemen Miribilan Bilbao Basket eta Sevillaren arteko partidua, eta egia esan lehenengo zati honetan ikusi duguna, kantxan ikusi dugunari begiratu ez gero, Josan errez ari da jokatzen Bilbao Basket. Bai, alematen du, eta nik uste dut abantaila nahiko ondo kudeatu duela, lehenengo laurdenean lortutakoa,
agian hor relajazio puntu bat ere ikusi dugu bigarren laurdenean, baina uztarte bat eskatu ondoren Sito Alonsok berriz ere defensak gogortu egin dira pixka bat eta Bilbao Basketek laurdena aurrera atera du. Beste partidu bat ere jokoan da, 5. jardunaldi honetan Andorra eta Granka, Kanaria Handia jokatzen ari direna, eta Kanaria Handia irabazten ari da 40 eta 43, Herbalife Gran Canaria Andorran, hemen 46 eta 34, eta bihar Labruxaren kontra Baskoniak arratsaldean eta guk goizean zuzenean eskainiko dizuegu Unicaja barkatu eta Gipuzkoa Basketen arteko partidua. Entzun dezagun Ponsarnau, entrenatzailea. Es una pista bonita, ¿no? Para ganar, como todas, cuando se gana. El ganar no tiene que ser la meta, ¿no? La meta, pues tenemos que estar centrados en todas estas cosas que tenemos que estar bien, ¿no? Como atacar bien y defender bien. Horba, Ponsarnauk esan dituenak dira hoiek biharko partiduari begira ez da erraza izango Unicajaren kontra, izan ere Unicaja sekulako denboraldia zera egiten ari da plazarekin. Bai, zailtasun asko izango ditu, ez? Kontuan izanik gainaz, zailtasuna dituen osatzeko plantilla. Eta badirudi, ez? Andorraren aurkako partida hortan zentratu direla, ez? Indar guztiak datorren asterako. Hori ere eskainiko dugu zuzenean. Hala ere partida jokatu inberda, baina badirudi ia ezinezkoa izango dela, ez? Ikusita nola jokatzen duen Unicaja beretzen. Eta ikusi duzue, Bruxan kontra jokatuko du, Manresako taldearen kontra jokatuko du Baskoniak arratsaldean, Baskoniak atzo Euroligan irabazi, eta Bilbao Basketi ere irabazi zion ACB Ligan. Gaurko partidu honi miribilakoari dagokionez, Josan, Kulon antolatzaile lanetan oso ondo. Denboraldia zera honetan alaxe ikusi du. Bai, eta nik esango nuke, ez? Antolatzaile posizio hortan zailtasun izugarriak ikusten zaizkiola Sevillari, ez? Bulenek 2 asistentzi banatu ditu, hori egia da. Baina hor beste zer gutxi ikusten da, ez? Antolaketa lan hortan zailtasun izugarriak ditu Sevillak ondo jokatzeko eta lantzeko bere sistemak. Eta hori gutxi ezpaldima da ere, defentsan oso bigun ikusten dugu momentu batzuetan. Juan de la Vega eta Sevillari dagokionez, aipatu duzu lehen partidua eseran guztiz aldatu dutela taldea utxe eta lau, ez dakit, entrenatzailea ere Roz hor bere aginduak ematen, talde honi zerbait falta zaio orain arte ikusten ari garenaz. Bueno, erdi berrometan aipatu dut ez, iztako falta zaiona da entrenatzaile batzutik ikustea, baina hori albo batera utzita, ligan puntu gehien jasotzen duen taldea da, Sevilla, eta partida hasieran hori agerian utzi dute, ez? Nahi bezala lortu ditu saskiak Bilbao Basketek, gerora Urtasun eta Berni Rodriguezen agerraldiarekin hobeto estutu dute defentsan, eta horrek auspo pixko bat eman dio talde andaluziarrari, gero iruko batzuk ere sartu dituzte, Pulenen puntu batzuk, Oriolak ere lan egin du zaipean, baina berriro ere, bigarren laurdeneko azkeneko minutuetan estutu egin du berriro Bilbao Basketek eta 12 puntuko aldea eraman du atxeden ari. 46 eta 34, 12 goitik bai, Bilbao Basket Sevillaren kontra, eta nola aldatzen diren bai taldeak, baina baita dinamikak eta konfidantzak ere. Bilbao Basketek badaki egiten ari den denboraldia zera honekin gaur favoritua dela, azkenaren kontra jokatzen ari delako besteak beste, baina hori kantxan igerri egiten da. Nabarmena da. Funtsezkotasun izugarria erakusten du, ez? Defensako lan horrek etekin izugarria ematen dio taldeari, ez? Hasieratik gainaz gogortu egiten du partida, Sito Alonsok beak, ez? Ezartzen du hor neurria, eta epaileei nahiko zaila egiten zaie, ez? Neurri hori jaistea, eta badirudi hor konfiantza izugarria lortzen duela, ez? Jokalari guztiak ere badakite zein den bere rola, baina jokalari guztien implikazioa lortu du defensako lan hortan. Eta Scott Roth ikusi dugu lehen, Baskoniako jokalari ere izandakoa, Scott Roth. Lehen partidua hasi aurretik, ordu terdi lehenago ere, kanpoan zen eskilaretan eserita lurrean sekulako puroa erretzen du. Bai, lasai gizona, oraindik trajea eta jantzi gabe, puro handi hoietaiko bat, tranquil erratzen, kanpokaldean noski. Galdetu dugu eta esan digu Don Nelsoni kopiatu ziola hori, berarekin egon zenean, eta gustora egiten duela eta beti partidua hasi aurretik. Agian lasai ongo da, zeren entrenatzailea mozten badute, beha jarraituko duelako, ez? Hasi da!
bigarren zatia. Eta orain bai, orain aseratik ipini dute Radicevic Sevillakoek bostekoan, baloia beltza izango da. Hala ez? Bai ez, hor Arainak konfunditu egin da, Araina epailea, uste dut ez duela pentsatu ere adierazten aritzen eta baloia Bilbao Basketik ematen zion, baina gero bera jabetu egin da Eginako utxuneaz eta zuzendu egin du. Ondo orain, Balbin, kantxaren uztaipe horretan lan gogor eginez, altuera ere badu, mutilonek, noski. Eta hori, bentaja da, beti da, bentaja uztaipeko lan horretan. Bita 17, berez. Etzen bat ere Arza, saskiratze horri, baina azkenean 3. aleginean, eta uste dut Todorovic ikutu duela gainera, barrura joan da. 48. puntua. Azpikaldetik Puleni. Pertsonala izango da Andiusicena. Bai, badirudi Pulenek ardurak nahi dituela hartu, ez? Abiadura pixka bat falta zaio jokalari honi, ez? Lasaiantxean jokatzen du, hala eman du, ez? Sensazioak alakoak banatu ditu lehenengo zatian. Eta nire ikuspuntutikan Sevillak fitxatu du jokalari hau, badakielako zenbateko kalitatea daukan, ez? Erasoko jokoan, eta orain arte ezer gutxi erakutsi du gaurko partidan. Bai, baina besteak beste, Eurokopako azkenengo partiduan esate baterako 27 jaurtiketa egin zituen oker espanago eta 3 bakarrik sartu. Bai, agian ez dago, ez? Neurria ere behar dela, ez da? Neurria hartu beharko du, ez? Eta irakurri ere nola dagoen, eta beak erabaki horiek ondo hartu. Bai, eta iaz Bartzelonan lehen aipatu dugu sol rol espezifikoa izan zuela, baina lehenago aurreko urtean Bolonian ibili zen eta 23 puntu sartu zituen batez beste. Antzeko rola izan da, hemen izango duen antzeko rola izan da. Sobien izango duen rol antzeko bat izango zuenan Bolonian eta ezberik gabe bere izan zen saskiratzaile nagusia. 3koa sartu du Kulomek. Berriz ere, datuak onak. 16tik 8 orain arte Bilbao Basketek 3ko jaurtiketetan eta posik Zito Alonso. Atzetik Pulenek pertsonala, Kulomi, ez badan jaurti, eta sartu. Lehenengo falta da Pulemena. Minutu terdi bigarren zati honen haseran eta egia esan gauzak asko ez dira aldatu, lehengo antzera ez. Ez du ikusi hor Herbelek, Mumruren pasea, baina ala ere beltza da orain dibaloia. Marko Todorovic, Balbinen kontra. Ez dauka lagunik, behek aldetik eman nahi zion hor Kulomi, ez pasea pikatu hori txarra. Nora ezean gelditu da, Todorovic, orain Andiusicci zergatiak eskatzen, ez da? Bai, ikusten dugu gainaz, ez? Momentu batzuetan, zalantzak daudela eta agian horregatik. Bai, baina Marko Todorovic jardunaldiko jokalaria ere izan zen, onena, bigarrenean, eta gaur berriz, datuei begiratu ezkero, ez da partidu ona pibota egiten ari dena. Ba, eta aurre ikuspenetan pentsa genezake gaur aukera ona izango zuela zenbaki onak izateko, izan ere orain arte Sevillaren aurka jokatu duten talde guztietako pivotek sekulako partiak egin dituzte, bai alde batetik Sekulitzek edo Sigmak, Tenerifen, Pankok berak Fuenlabradan, Augusto Limak aurreko estean Murtzarekin, pivot guztiek oso zenbaki onak lortu dituzte Horba! Sevillaren aurka. Horba, oraingoan bai, Zabal-zabalik, keinu egin, barrurantza sartu eta gero esku bakar batez, ezta? Jarraipena faltatzen zaio askotan, ez oraindik jokalari gaztea da, ez? Egiten ari da, ikasten eta hortarako etorri da Bilbora. Bai, eta agian hori lortu behar du, ez? Jarraipena, funtsezkotasun gehiago eta tensioa mantendu, ez? Partida guztian zehar, hemen aukera bikaina daukalako aurten, ez? Hori lortzeko. Bai, Zito ezagutze zuen eta minutuak nahi ditu, eta minutuak baditu, Eta irakasle honak kantxa barruan ere bai. Eskarmentua handikoak, bai Herbel, bai Mumru bera. Kulon berriro ere txalo artean eta Raul Lopezi ere bai. Jendeak miresmena dio eta noski Raul Lopez. Mumru eta Andiusi txirukoa da. Ez da sartuko. Herbelek ikutu bai, ala ere baloia azkenean Zeimsen eskuetara. Kateatuta gelditu da hor Raul Lopez. Zeims eta
Hiruko jaurtiketa urrunekoa zen, errebotea Raúl Lópezek berak jaso du, ez du asmatu eta Bayarsek. Mumbrú eta Andjusic. Andjusic eta Herbel, barruan dauka Marko Todorovic, jaurtiketa egin du Belgikakoak, errebotea berriro ere Raúl Lópezek, txikienak, azkarrenak. Hori listo izatea da, hori argia izatea da. Jaurtitzeko modua dauka ez, Mumbrú. Barruan jokalari bat falta. Hor da extra pass deitzen dutena, eta begira. Eta begira nola bukatu duen Sito txalo baten, Juan? Dotorea, jokaldia. Utsartea, kantxan, Bilbao Basketek, 56-38 Sevillak. Herrieta latza jaso dute Sevillako jokalariek. Eskorrozek oso garbi esan die. Erabaki bat hartu beharra daukazue. Horrela ez dago jarraitzerik. 120 puntu egingo dizkigute horrela jarraitu ezkero. Eta isildu egin da. Laburra izan da gero, Utsartea, beraldetik. Hori esan eta kantxat ziren jokalariak, bestalde Sito Alonso oraindik azalpenak ematen ari zen bitartean. Bai, baina jokalariei begietara begiratu, esan diote, ez erreboterik, berriro errebotea jaso eta hirukoa sartu digute, berriro errebotea jaso eta uztaian utzi digute baloia, erabaki bat hartu beharrean zaudete. Bestela 120 puntura doaz. Baina ikusita zer da kantxa barruan momentu enten beste zerbait ere esateko nik uste dut badaukala, bai denbora eta beharra ikusita nola dagoen partida. Oso errez ari da jokatzen, taldeko jokoak ere askotan erakusten du asistentzi kopurua. Wow! Iru! Raúl López! Esan nahi dut, orain defentsa ona zen. 2 segundu falta ziren 24ak bukatzeko eta nundik eta nola sartu du hor Raúl Lópezek. Baina, nik uste dut aukera hobeagoa bazeukala, punteatzeko gertutikan eta hori ere ez dute ondo egin, kanpoan jokatzen ari diren 3 jokalari hauek produzio txikia ematen diote taldeari eta lehen aipatzen ari ditzen, asistentziko puruak ere zer esan handia izaten duela taldeko jokoan. Kino Kolonek beha bakarrik 7 asistentzi banatu ditu eta Pulen eta Zeimsen artean bakarra orain arte eta oberena arlo hortan Raditxevic izan da 3kokin, taldeko jokoa eskaxamarra erakutsi du orain arte Sevilla. Bai, ez dago jari horik erasoan, defentsan intentsitate handirik ez. Momentu honetan ez dirudi ACB Ligako talde handi bat. Oso mugatuta, bai jokalariei dagokionez eta batez ere jokuari. Ara! Zer egin duen orain? Todorovicek ze asistentzia puska, Raúl Lópezek. Sevillako jokalariak aulkiari begira, Guztiak ari dira, erasoaldi edo defentsa bakoitzaren ostean, puntua jasotzen dituzten bakoitzean, aulkiari begira esan ez bezala, nire errua ez da izan, baina berriro ere sartu digute. Eta berriro ere errebotea beltza Raúl López. Gozatzen ari dira beltzak. Nik uste Bilbao Basketeko jokalariek badakitela partidua oso bideratuta daukatela eta gozatzen ari dira orain Sevillaren kontra. Merezi dute joan den urtea pasata gero hemen zirenek behintzat. Horrelako norgehiagoak izatea orain. Itxura zerrazari direnak eta gozatzekoak. Hirukoa barrura! Wow! Bai, berriz ere begiekin defendatu dute, ez da? Despiste txiki bat izan du, hor zentimetro bat irabazi dio keinu batekin eta ez du besorik ere altxa, azken momentuan itzala egiteko modukoa. Eta horrela ezinezkoa da, ondo defenditzea Raúl López handi bat. Todorevicek ikutu, Raúl López borrokan hor. Hemen aulkitik zozer aldarrikatzen dute Sevillakoek, baina egia esan 24 segundu eman dizkiete. 14 behar zuenean. 14 dago orain. Orain bai zuzendu egin dute, Arainak eta Munar epaileek. Bien bitartean aldaketak egiteko prutxatu gote bi entratzaileak. Bertans, Ragi, aldatetik eta Berni Rodríguez kantxan ditugu. Eta zer, oraindik ez dira konforme. Ez dira konforme oraindik epaileak. Ikusi duten kronoarekin, Juan? Hori dirudi, agian segundoren bat igaro da. Ez dakit. Edo ez dakit begiratzen ari diren baloiak Uztaia ukitu duen,
nik uste Hernán Gomezen jaurtiketak bai, Uztaia ikutu duela, gero errebotearen gatik borroka egon da, agian uneren batean baloia kontrolatuta eduki du Bilbao Basketek, ez dakit hori begiratzen ari diren. Dena den, Alaxe izango balitz. Erabaki horra momentu honetan. Ikusita nola dagoen Ez markagailua. ba, segi, ez? Neri ara, txistuak ere entzuten hasi dira. Jendeak ere hori pentsatuko dugu. Esango du, nola, 74 eta 38, eta orain segundu batzun gora beran, irudiak begiratu beharrez, ez da. Bueno, epailei ere azterketak egiten diete, ez? Eta agian horregatik, ez? Gauzak zuzen eman berdirelako. Bai, aldatuko dute, 5 segundo baino ez dizkiote emango Sevillako taldeari, ulertzen dute. Ez duela ikutu, ez? Jaurtiketak ez duela Uztaia ikutu. Nik uste, ni zuzenean iruditu zait bai ikutu duela, baina... 5 segunduko jabetza beraz, Sevillako entzat. Zeimsek jaurti, sartu ez, errebotea Mumbruk, Raúl López. Jokaldia zein den agindu, eta bertan zen bila. Mumbru, kanpokaldean. Eta Bayarsek, bai, hori da. Bayarsek, hor jan egindu, Todorovic, blokeoa, nik uste gainditu nahi zuela, hor Mumbruren atzetik zetorren, eta Todorovic geldi zegoen, noski. Eta Todorovicek ere badu gorputza. Raúl López, hasi da jendea txaloka, hasi da jendea hemen Bilbao Basketi animoak emanez. Kanpokaldean bertan, oso behan baloia. Hala ere, irukoa jaurti du, ez du sartu. Berni Rodríguez kontraraso egin nahierik. Oriola, esku bakar bat ez, ondo, oso ondo bukatu du hor, ze Marko Todorovic zeugan. Bea, da, taldeko beren, orain arte, dagoeneko 11 puntu eta 15 puntuko valorazioa egin du, eta, bueno, erakusten ari da, jokalari gaztea, baina, Mumbru eta Ruggie. Bertans baloi bila. Jaurtitzeko moduan. 3 segundu, sarrera, ez. Oso behartua, txapela ipini dio Orbernik eta segundu bakar bat orain jabetza honetan. Ez da erabakigarria, ez da erabaki horra, baina azken finean hauek entrenamentutan saiatu egiten dira egiten, ez. Bukatu da Todorovicek ez du baloia ikutzerik izan, Raúl Lópezek pertsonala. Garbia. Bai, ikusi du taldea etzegoela ondo kokatuta eta peak erabaki du, ez? Kontraerasore gelditzea. Baina 24 puntu goitik, Bilbao Basket. Bai, nahi bezala ari da jokatzen, ez ergutxi, erakutsi du orain arte Sevillak, agian hor bigarren laurdenean, ez estutu du zerbait bere defensa, baina badirudi amore manda duela, momentu eta. Eta rotazioari dagokionez, orain Bor kantxara, baina Dejan Todorovic ez dugu ikusi, ez du ikusi partidu osoan zehar, eta gainera kamiseta luzea jantzita dauka, baita Germanek ere. Urtasun, bera bakarrik, sartu bai, baina saskiratzea lortu ez. Azkenean Williamsek badaezpadan ikutu egin du, eta kanporatera, Raúl López. Lehenengo aleginean ez du zirriketiorik aurkitu, orain 5-5 kontra. Ruggie, irekita, Bor laguntzera, blokeoa ipintzera. Bertans, kanpokaldean Bor, ondo, oso ondo, eta lehen mugimendua eskatzen zenuen, osean, orain asko mugitu dira gero, Partida proposa dauka, momentu enten Sito Alonsok sistemak lantzeko erasoan, ez? Eta badirudi hortan saiatzen ari direla, eta hortan adimentsua Raúl López da. Bernik jaurti bai, irukoa sartu ez, Ruggie. Antolatzailean unda, Rauli baloia eman, minutu terdi hirugarren laurdena bukatzeko eta nagusitasuna handia ari da erakusten. Gaur Bilbao Basket, Sevillaren kontrako partidu honetan. Bor. Eta bosteko txikiak orain bitaldek, Bilbao Basketek 3 antolatzaile eskolta ditu eta bestalde Sevillako taldeak 4 jokalari txiki. Jaurti egin behar, azken segunduan Bertansek bazterrera joan da, ez du asmatu, Uztaia ikutu du baloia baina irten eginda. Zeims. Oraingoan bai, garbi, sartu dute Sevillakoek Bayarsek. Eta ze begirada bota dion Sito Alonsok Tobias Borgi, Ez duela konto defendatu jaurtiketa hori. Jokandi txarra egindulako erasoan, mantendu du baloia eta horregatik agortu zaio iaia jabetza Bertansi. López, bera bakarrik sartu. Errebotea Williamsek, bigei bat. Indartxu. Bigei bat eta jendea hemen
pozik Octavius Williams egiten ari den jokoarekin. Goratu behar dugu bere talde hoiaren aurka. Jokatzen ari dira Latavius Williams. Iaz Zorigaiztoko lesioa izan zuen, lesio larria, demoraldi osoa jokatu gabe utzi zuen lesioa, peronea utzi zuen. Sevillan ari zen eta zein aurka, hori da, San Pabloen jokaturiko partidan, Sevillan. Bertan utzi zuen partida, gainera bere izaten ari zen partidako jokalaririk onena, eta bere berragarraldia hemen egin du, Bilbao Basketekin. Beste partiduan Andorra eta Herbalaifen arteko norgehiagokan 76 eta 74, Andorrakoak goitik momentu honetan. Thames, Urtasun, sarrera egin berriro ere, motz, labur gelditu zaio, Baiars irekita zeukan, baina Urtasunek Iruñakoak ikusi du, jokaldian bukatzeko moduan zegoela, Borg orain baloia gora eramanez. Anaia ere jokatzen ari da, ezta? Kanaria handiarekin, Andorran. Txemi Urtasun. Raul López, Ragi irukoa da, ez, airball, oso ondo Borg, oso ondo Borg, Juan egin behar da errebote horren bila. Bai, etzen erreza ez, ihartzea ez dula usterik ikutuko. Bukatu da, hirugarren laurdena, 70 Bilbao Basketek, 43 Sevillak. Partidu erraza du Bilbao Basketek aur Sevillaren kontra, 70 eta 43 hau zaplada da, hau muturrekoa da. 27 punturen aldea, 30 minututan, horrek adierazten du nahiko garbi, ez? Zein den hobeagoa momentu hontan, Endesa Ligan eta zezaitasunak dituen eta izango dituen, ez? Karrera honekin Sevillako taldean, ez ergutxi erakutsi du orain arte. Juanek etxeko lanak ipini izkigu, Txema Urtasun jokatzen ari zen Kanaria handiarekin, bai, jokatzen ari da, Juan. Ondo. Lau puntu, 2 asistentzia eta errebote bat orain arteko datuak. Oso ondo. Ez dira asko, baina noskiren afar jokalariak badaude ACB Ligan. Ez dira nahiko maila txukuna ematen ari dira orain arte, bai Uriz, baita Txemi Urtasun, ez agian iaz emandako maila bezainona, baina guztien artean agian gaur ikusten ari garen Alex Urtasun azpimarratuko nuke. Bere taldeko nena izaten ari baita. Wow! Williams! Hori da hori indarra, hori da hori jauzia, hori da hori ikusgarri jokatzeko gozea. Asistentzia nola ez, Raul Lópezek. Eta erori denean, ez dakit, Bai. Beldurtu da bat? Harria ematen zuen, bai. Niri beti beldurra ematen dit. Jauzia ematen ikusten duan bakoitzean, erortzen denean beldurra ematen dit. Horretzen dut perone ura eta horrekon izan zuen lesio ura eta bai. Bera badirudi bintzat, ez dagoela oso kezkatuta, ez da, bai. Jauzi hori egin behar da gero, Thames, joan egin zaio. Ez du babesik ez ezer, horre, hankan. Jaurtik eta labur, gelditu zaio hor, Watsi. 10 segundu oraindik jabetzan, Porzingis eta Ragi. Posteatuz, taulara, kristalera, errebotea Raul Lópezek, ez du azkar jokatu nahi, ez? Ez dauka presarik, ez. Sistema lantzeko partida proposa, laurden hontan, eta ikusten dugu, eta 10 punturen aldea dagoela, eta zertarako, ez? Badirudi gauzak oso gaizki joan beharko dutela, ez? Aberasia kontuan izateko. Ez. Epe luzean. Ez, badirudi aurten Bilbao Basket, oraingoz behintzat goiko taldeetan izango dela. Wow! Nahi zuen jendeak, nahi zuen Raul López hori sartzen ikusi, bera bakarrik egin du. Jokaldi osoa talde lagunak izan ditu dantzan alde batetik bestera. Eta orain noski izutu egin du Thames Williamsek, bere beso luzeak horre jauzian ipinita. Eliteko entrenamendua orain, azkenengo laurdena orduan. Josan, esan nahi dut. Nik uste tortan ari dira saiatzen, sistemak lantzen, luze, lau jokalari irekita, blokeoak goikaldean, zirrikitu bat aurkitu arte, eta jaurtik eta erreza bilatzeko ere, hortan ari dira. Ez dute asmatu, 24 segunduak jan egin ditu Bilbao Basketek, Ragik jaurti du, baina hor urratsak eskatzen zituen jendeak, ezta? Urtasunek, orain bai. Urtasunek sartu egin du Iruñakoak, 45 puntua da Sevillakoentzat. Eta txaloak Raul Lópezentzat dira. Hoixe da irudia.
jende askore zutitu egin da, Bikeko minutuak txalotzeko, Bikekoaren minutuak txalotzeko. Eta Kulon berriro ere kantxa, baina lehen aipatu dugu, Josean, horretan alde handia dago, aurten Bilbao Basketen, ez da? Kulon oso antolatzaile ona, segurua eta konstantea da, eta gero gaina Raul López dauka, artista eta fizikoki ere geroz eta hobeto gongo dena. Badirudi ez, posizio hortan hobekuntza nabarmena egin duela Bilbao Basketek aurten ez, bi antolatzaile peto-petoa. Eta gero Borja ere bai laguntzeko. Hori da. Eskolta. Bada espada ere ez, hor abezi batzuk izan ditu eta zailtasunak ez. Adibidez, iaz zailtasun izugarriak izan zituen eta hor Grimauk etzen bere lekua. Etzen bere lekua, baina laguntza egin zuen ez, eta aleginak ere bai, baina aurten badirudi ondo finkatuta daukatela posizio hori. Porzingis bakar-bakarrik, labur berriz ere, bertan zerrebotearen bila, ez! Baloia eskuetan Radicevicek. Porzingisen bila, berriro ere Ruggi dauka defentsan, berriro ere labur. Eskumuturra hor, apur bat katiatuta dauka mutilak, itxura batean, ze jaurtiketa egiteko modua badu, Ruggiren aldean handia da. Bi egin ditu eta biak motz gelditu zaizkio. Bertans, Coulomb. Williams barruan zentzain, ez du ikusi pasea. Orain gora laguntzera. Bort dator, hirukoa da. Buruarekin ez ala eta guztiz ere suediarrak, ez egin du buruarekin. Berak ez zuen hori txain nahi, sorte ikaragarria eduki du. Eta ez esan diozitok, barre egiteko? Agian bai, Agian bai. Askotan esate ditu alakoak prentsa aurrekoetan eta Sito Alonsok. Bai, iruditu zait esan diola, Irribarrentzak motel, asmatu indek eta sartu indek eta irukoa. Ez? Hala bat ez zuen bai. Ba, bera ere, ez da Irribarre asko egiten dituena normalean Sito Alonso. Coulomb! Borg berriz ere orain, keinua eta barrura. Erasoan. Gehiegi behartu du jokaldia, ez hor aukera bazeukan Williamsenekin bukatzeko jokaldia. Eta ez da garaiz gelditu. Zazai zeuzkan, defenditzaileak hor. 76 eta 57 sekulako puntu zaparra da ari da jasotzen. Sevilla eta Amore manda daude gainera. Eta goratu aurreko asten ere 30 puntuko jipoia jaso zuela Sevillak Murtziaren aurka. Lau partida galdu egin ditu, baina berez lehiatu bakarrean lehiatu egin da. Etxean Fuenlabradaren aurka galdu zuen partidan, orduan 3 puntuatik baino ez zuen galdu. Baina bai, bi jipoi ikaragarri jasoko ditu jarraian Eskotz Rozek zuzenduriko taldeak. Hori da, igaz ez, barkatu, joan den jardunaldian, 88 eta 78 Murtziaren kontra, Tenerife, Valencia, Fuenlabrada eta Murtzia dira orain arte galdu dituen partiduak. Sevillak eta Bilbao Basketena goraipatzekoa berriz ere. Haze denboraldi hasera egiten ari den Bilbao Basketeko taldea eta itxura batean gainera bulegoetatik ere albiste onak izan daitezke berandu baino lehen Leicester. 76 eta 53. 5 eta 28 partidua bukatzeko utxartea. Jipoia bai, alaxe esan du Juan de la Vegak, jipoia ari da jasotzen galanta gainera Sevilla gaur hemen Miribilan. Ez daukat gogoan, aspaldian, horrelako partidu garbirik bilbotarrentzat. Egia da. Hala ere ikusita nola jarri daun partida eta utz eta 8 partidala jaso duela, Sito Alonsok erabaki du, gelditzea partida, zerbait zuzentzea eta, ez baimendu, saskirak eta errezak hortan ari da saiatzen eta aldi berean ere sistemak lantzen, aldaketa batzuk egin ondoren badirudi, azpitik, atzekaldetik, Marko Todorovicek asistentzia bertan zi ederra ikusgarria. Eta esanguratsua izan da ere, Josanek esaten ari zenaren bidetik, Sitok bere jokalariei esan diena, esan die, orain une aproposa da dugun ambizioa zein den ikusteko. Beraz, jarraitu dezagun borrokan, defentsan eta gauzak orain arte bezan ondo egiten. Baitza gogoan izan, Sevillak, Cajasol moduan azken 3 urtetan irabazi egin du hemen Miribilan. Azkenengo garaipena 2011koa da.
beltzentzat, orduan Katxikariz zen entrenatzailea, 91 eta 77, eta gogoan izango duzu Bilbao Basket zaleek nola azken jokaldian Satoranskik sartu zuen eta lortu zuten garaipena Sevillakoek. Ez dauka partidu hona Andusicek, munduaren kontra dago. Bai, partidan hasieran defentsako lanean sartuta zegoen eta aukera gutxi izan ditu, bere jokoa aurkitzeko. Eta guain esan duzuna, nahi zuen nola edola jokatu eta bukatu eta zenbaki txarrak negatiboetan dago, bai. Eta horregatik nahi du zerbait apaindu. Aurpegian ere tenso dago mutila, simurtuta bere begitartea, jaurtiketa libreak. Gaur ere bi hiruko jaurti ditu asmatu, orain arte ligan bere duen portzentajea benetan kezkatzeko modukoa da. 7% baino ez lortu hirukoetan eta ez ere asko jortitzen ez zuelako, batez beste 3,5 hiruko jortitzen bai ditu partida bakoitzeko. Eta hauetxek dira, gaurko partiduan sartu dituen lehenengo 2 puntuak. Urtasun defendatzen Bertans. Bertans eta Porzingis. Radicevic. Bera bakarri jokaldia egin. Errebotea Marko Todorovicek. Nun dauka laguna, nun dauka antolatzailea. Bertans aurkitu du azkenean. Alde batera begiratuta, bestera begiratuta. Nun daba. Gorda Kulom. Bertans eta Herbel. Barrukaldetik ez. Orain igerri egin diote paseari. Eta atzean gelditu zaio, bote ona ez du eman hor. Bayarsek, Watts, kristalean lagunduta errebotea, beltza da berriz ere, Kulom. Andiusic, zaiz deukan, baina ez dauka presarik, ez dauka zertan azkar jokatu beharrik orain, Bilbao Basketek. Kantxan oso ondo eta gainera esan bezala bulegoetatik eta diruari dagokionez albiste onak baldin badatoz Leicester, eta hala izango da. Begira! Eskertu egin diete, zaleak. Andiusitxi, azte txaloak, zaleak ere konturatzen dira ze jokalarik behar duen laguntza. Eta emateko prest daude, noski. Hori ere oso garrantzitsua da. Zein da lurrean dagoena, Bertans? Baloiaren bila joan dena, bai. Ondo borrokatu du, Bai, horregatik, Zitok sekulako bostekoa eman dio. Eta Dejan Todorovic ikusiko dugu orain, 3 minutu falta direnean. Orain arte ez rotazioan sartu gabe Dejan. Bai, ezer gutxi, nahiko zaila. Izango du gainaz Bertansek horrelako partida jokatzen baditu, partida bikaina jokatu du gaur, hasiera-hasieratik 3-3 sartu ondoren. Eta, bukatu du 17 punturekin eta 3 asistentzi banatuta. Eta 15eko balorazioa gainera, Mumrurekin batera bera da. Honena oraingoz, Berni Rodríguez, bakarkako jokaldi egin nahi, ez, Todorovicek ikutu. Beharra da hartzekoa zen hori. Eta orain bai, oraingoan asmatu egin du bere gorputza atzeraka. Botaz Derrik Bayarsek. Eta badazpadare, Marko Todorovicek begiratu egin dio, Zito Alonsori. Horreko gogorrago. Paso egin du momentu. Orain bai, baina gogorrago behar zuen hor errebote horretan, ezta? Andiusicek jaurti bai sartu ez, hor datetxan. Kulom. Eta pasaden jardunaldira arte Bilbao Basket ligan puntu gutxien jatsotzen zuen bigarren taldea zen, Barsaren atzetik, Barsak aurreko astean 47 baina zituen jaso, horretan arlo horretan lidertzan jarraituko du, baina ziur nago Bilbao Basketek ere hainbat postu igoko dela. Ez dakit bigarren izateko moduan egongo den, baina gaur oso puntu gutxi jaso ditu eta hause izan hori da Zito Alonsoren taldeen ezaugarrietako bat, oso puntu gutxi jasotzen dituzela. 26 falta dira, bai orain arte Sevillak esate baterako 371 puntu zituen jasota, gaur dagoeneko 83 eta orain denbora falta da, beraz defentsarik txarrenarekin segituko dute Sevillakoek. Entzun egingo ditugu entrenatzaileen hitzak. Back screen. Singer. TV. Singer for the lob. Alex, you got it. TV, get him open over the top.
arte, ez da? Baina jokalari eurentzat ere ez da erreza zen du. Ez jokalariek ere badakite, aukerari gabe sartu direla partidan, eta lehenengo laurdeneatikan... Bai, 25 puntu lehenengo laurdenean, jaso dituzte. Ezinean ibili direla, bazirudien hor momentu batean, aukera izango zutela partidan. 3 puntura ipini dira, bai. Baina zer gutxi gertatu da, berriz ere estutu duelako partida Bilbao Basketek, eta geoztikan buru makur, jokalariak ere irakurtzen du, nahiko erraz, gaur ere ezinezkoa izango dela. Eta Andorran, Morabank Andorrak, 81, 76 Herbalife, Gran Canariak. Ez usteko izango litzake noski Andorrak irabazi ezkero. Egia da, esate baterako Baskoniak galdu egin zuela. Bilbao Basketek azken jokaldian lortu zuen garaipena. Herbelek egindako bikoarekin, gogoan izango duzue. Esan nahi dut, Andorra iritsi berria den taldea izateko, denboraldia zela ona ari da. Erakusten ari da, talde lehiakorra. Wow! Deian. Deian Torabic. Bikoa, uste eman dietela azkenean. Bikoa. Bai. Eta Munbru bera, Jeikita Deian gazteari animoak emanez. Orain pertsonala egin du hor, kateatuta gelditu da eta blokeoan. Eta partidak azkeneko laurden honetan izaten ari den intentsitatearen erakusgarri, falta kopurua, ez? Bina falta dara matzate, ezakit Josean horrek ez du ezer askorik esaten tentsioari buruz, ez? Ezer gutxi, jokalariek ere badakite, ez alde batean sistema lantzen eta nahi bezala jokatzen Bilbao Basket, eta beste aldean bukatu nahirik nola edoala partida, ez, Sevilla. Jokalaririk baloratuena, Bilbao Basketen momentu honetan, horixe da, baloia eskuetan duena, Coulomb. Dejan, sarrera egin nahi zuen bakar-bakarri, baloia galdu egindu, ator defentsara, berandu iritsiko da. Bere buruarekin asarre, Dejan Todorovic. Coulomb, ez dauka laguntzarik. Kolpea jaso duela, baina ez diote ezer adierazi, eta badaki partidua dagoeneko irabazita dagoela, ez dago orain olakoetan sartu beharrik. Herbel, kanpoan berriro ere Coulomb. Sarrera bera bakarrik egin nahi ez zeukan biderik hor, ez zeukan zirrikiturik. 7 segundu eta baloia? Beltza oraindik. 7 segundu eta baloia beltza. Dejan Antiusitzen bila. Jaso du. 5 segundu, jaurti egin barko du. Antiusitzek sarrera, jaurti. Eta pertsonala egin diote. Hala esango nuke behintzat. Bere buruarekin aserre hala ere Antiusitz. Hausart ikusten ari gara. Esan nahi dut, batzuk kokildu egiten dira, ez da? Honek jaurti ez du jaurtitzen, baina sartu egiten da. Nahi du hobetu, bere jokoa hobetu. Bai, ikusten ari gara, ez? Nahi duela jokatu, nola edoala, ez dauka lan erreza, Bayersekin borroka latza izan duelako, ez? Momentu batzuetan, Bayersek ere, esaten du buruarekin, bere zenbakiak ez dira onak izan, ez? 10 puntu bai lortu ditu, baina balorazioa kontuan oso gaizki ibili da. Eta defentsan ere zaitasun izugarriak izan ditu. Antiusic, 3-3 jaurtiketa libreetan, baina hoietxek dira dauzkan puntuak, 3ko bat ere sartu du gero. 51 segundu partidua bukatzeko eta Bilbao Basket berriz ere garaipen honekin onenen artean izango da. Jarraitu egingo du onenen artean. Bai, sensazio hona panatzen ari da gainaz, ez? Egia da, egutegiak ere zer esan handia izaten duela, eta hor suertapur bat izan duela momentu batzuetan, baina, kontuan izan behar dugu, gertatu zen azkeneko partidan Gasteizen ere, eta hor ere talde lehiakorra izan zela, izaten ari dela erakutsi du, ez? Eta, beste guztiak irabazi egin ditu orain arte, eta gaur ere nahiko erraz ikustetago. Bai, eta taldea egina dago gainera, jerarkiak ere banatuta daude, jendea pozik, miribilan, ze urtea, eta ze uda pasaduten Bilbao Basket zaleek, gogorra, beti kanpo ere bai une batez, eta orain kantxan oso ondo eta kantxatik kanpo albiste onak. Hori da hori. Altxorra, Urtasunek gauza bera egin nahi zuen bestaldean, baina Coulomb, Konfiantzat gainezka dago Kino Coulomb, Nola induen crossoverra, nola jo duen zuzenian guztai altzean utzita oso ederra izan dut galdia. Orain quarterbacken pasea, hori galdu du. Ez, hau ez da quarterbacka. Hau ez da. Bukatu da partidua, irabazi egin du Bilbao Basketek, 4 garaipen eta huts bat, galdutako partidu bat.
Baskoniaren kontra galdutakoa oso ondo. Gaur berriz ere hemen Miribilan, gaurko honetan Sevillaren kontra. Sevillaren maila eskasa. Huts eta bost galduta dira. Sevillakoak pozik egoteko arrazoia baditu Sito Alonsok eta baita Bilbao Basket zaleek ere. Txaloak horregatik jokalarientzat, hor da Kulom gaurkoan partiduko onena 19ko balorazioarekin. Aleginduko gara partidua bukatuta gero eta noski jokalariek euren pozez gainera, danak irribarretxu, danak gustora. Irribarretxu. Noski baiet. Aspaldian ezren dituela horren pozik ikusten Bilbao Basketeko jokalariak. Aipatu duzu Asier Kino Kulom izan dela partidako izarra, berarekin hitz egiten aleginduko gara. Kino, bueno, felicidades por la victoria. Desde fuera, desde luego, ha parecido bastante plácida. No sé por dentro cómo lo habéis visto. Sí, yo creo que hemos tenido un momentín en el segundo cuarto donde ellos se han acercado un poco porque son un equipo con muchas individualidades, muy imprevisibles, pero ahí hemos tenido 4 o 5 ataques muy bien hechos. Me parece que muchos con la participación de Alex, que nos han ayudado en un momento clave, y luego sí que hemos sido más rodados, han participado todos los jugadores. Yo creo que en defensa hemos estado muy bien, otra vez 61 puntos. Así que muy contentos y otra victoria. Una frase de Sito en el último cuarto cuando ibais creo que 30 arriba puede resumir muy bien lo que es el Bilbao Basket de este año. Ha dicho es un buen momento para demostraros a vosotros mismos, para demostrarnos que tenemos ambición y eso es el momento de demostrarlo en la cancha. Sí, tenemos mucha ambición, yo creo que somos un equipo muy ambicioso, hay mucha gente joven y eso también ayuda a ese aspecto. Y yo creo que es fácil cuando estás empatado ahí demostrar la ambición de querer ganar, pero cuando vas 30 arriba y queda un cuarto, pues bueno, intentar dar un paso más, yo creo que lo hemos dado. Hemos estado muy bien en defensa en todos los cuartos, así que eso es el camino y a seguir. Vale, pues muchísimas gracias y buena suerte para el resto de partidos. Oso pozik, Kino Kulom bere taldearen lanarekin eta batez ere defentsan egindako lana azpimarratu nahi izan du Andorrakoak. Egongo ez da pozik, 89 eta 61, Josan, puntuak eta datuak hor daude, baina nabarmena izan da gaurko garaipen. Nagusitasun izugarria erakutsi du Bilbao Basketek hasieratik, bueno, Kino Kulom izan da, jokalari hoberena. Baina nik azpimarratuko nuke beak esan duena, taldeko defensa, taldeko jokoa, hor oso zuzen ibili da Sito Alonsoren taldea eta badirudi, nortasuna lortzen ari dela pixkanaka Bilbao Basket eta ezin zaio, ezer gehiago eskatu momentu enta Bilbao Basket. Andorra eta Gran Canariaren artekoa ez da bukatu, 89 eta 86. Bihar goizean Unicaja Gipuzkoa Basket, zuzenen ikusteko moduan izango zarete Euskal Telebistaz. Hemen ETV baten eta arratsaldean Baskoniak etxean La Bruxa de Hor Manresako taldea hartuko du. Eskerrik asko Josan, Otela Vega, eta zuei ere bai hor izan zaretelako irabazi egin du Bilbao Basketek 4. garaipena dute 5 jardunalditan ACB ligan. Agur!